Bueno, hasiko gara. Egunon, eskerrik asko hemen egoteagatik. Gaurko jardunaldia irekiko dugu beste hitzaldi plenario batean, kasu honetan Gorka Braceras Martínez doktoraren eskutik. Gorka Braceras, Geure Animalia kongresuko lehenengo edizioan parte hartu zuen, orduan ezagutzen dugu. Aurrekoan parte hartzaile bezala egon zen eta oraingoan plenario bezala. Orduan guretzat ere berezia da eta ilusio berezia egiten digu. Gorkak hizkuntza modernoak ikasi zuen Deustuko Unibertsitatean eta ondoren Euskal Herriko Unibertsitatean literatura ikasketen masterra egin zuen. Ondoren doktoregoa egin zuen, literatura konparatu doktorego programan, eta 2021 batean bukatu zuen. Bere tesia, muturreko ekologismoak eta ekintza zuzenak literaturan duen presentzia jorratu zuen, batez ere Eduard Abiren literaturan, eta interes berezia dauka ingurumenean eta Amerikar mendebaldearekin loturiko ikuspuntuetan. Besteak beste, EHUko Rewest ikerteka eta taldearekin lan egin du, eta hainbat kongresu eta bildumetan parte hartu du orain arte. Gaur, bere hitzaldia aurkeztuko digu, ekintza zuzena eta animalien askapena adierazpen kultural ezberdinetan analisi bat deitzen dena. Eta bertan azalduko du nola kriminalizatu egin izan diren animalien eskapenerako mugimendua, aktivismoa eta ekintza zuzena, hainbat eta nola agertzen den prozesu hau hainbat kultura adierazpenetan. Besteak beste literatura, zinema edo musika. Orduan, Gorka, eskerrik asko hemen egoteagatik eta nahi bizunean hasi. Egunon, eskerrik asko aurkezpenarengatik eta batez ere gonbidapenarengatik. Orduan, esan bezala, eurrengo minututan, ekintzasunari buruz itxingo dut eta animalien askapenari buruz adierazpen kultural ezberdinetan. Eta horretarako lehenik eta behin ekintzasunaren historia pixka bat jorratuko dut. Mugimendu ekologistak eta animalistak ibilbide luzeagoa izan arren ekintzazunean jarriko dut arreta. Animalien eta naturaren aurkako erasoak areagotu zirenean modu nahiko naturalean agertu zen ekintzazuzera, ezta? Egoera bati erantzun bat emateko. Eta aurretik existitzen ziren harremanen garapen modura uler daiteke, ezta? Eta horrez gain, aurreko borroka eta resistentzietan oinarritu dagoela, ikus daiteke. Alde batetik... Bai? Horrela ondo? Bai. Horran, nik eta bin, badakagu herri natiboen erresistentzia, oinarriko txat. Adibidez hemen, Christopher Mainzek azaltzen du nola herri natiboen, naturaren eta animalien artean harreman estuagoak existitzen ziren, ezta? Eta azken finean, haien ingurumenaren defentsa, haien beraien existentziaren propioaren defentsa zen, ezta? Rebeka Sonitek ere azaltzen du nola estatu batutako herri natiboek garapen kolonialaren eta ekonomikoaren aurrean erresistentzia aktiboa garatu zutela, ezta? Hau da, oinarrizko bat, gerora ekintzasuna ulertzeko. Gero badaukagu, erresuma batuan, industria erautzaren garaian, netlud eta gerora luditak, esatutako mugimendua, hauek garapen industrialen kontra joan ziren, haien lanak eta beraz, haien biziopena, arriskoan ikusi zutelako, ezta? Orduan, sabotaia industrialen bidez, makinak suntzitzen hasi ziren. Eta hemen, nahiko garrantzua da, hemen irudian ipindu dudan argazkia, sabotak dira hauek, egurrezko oinetakoak, eta hemendik dator sabotaia hitza, ezta? Hauek erabiltzen zituzten oinetakoak, eta horrela gartu zen sabotaiaren ideia. Gero bakagu, hirugarren faktoren moduan, Henry David Thoreauren desobedientzia zibilaren ideia, eta berak esaten zuen bezala, gobernu edo kasurako enpresa tiranikoen aurrean
badakagula bete behar bat, eta hau dela, erresistentziarako bete behar da, eta eskubidea. Orduan, hiruak aurkeztu daitezke aurrekari moduan. Gero, bi mugimenduak, mugimendu animalista eta ekologista elkarrekin garatu ziren arren, askotan elkartu dira, baina modu ezberdinan garatu ziren. Lurraren askapenerako mugimenduari dagokionez, dagoeneko 50 eta 60 hamarkadetan gizabanako isolatuek ekintza ezberdinak hartu zituzten natura, botere, kapitalista eta industrietatik babesteko. Baina, 70 hamarkadetan hasi ziren ja talde txikitan antolatzen eta mugimenduak forma hartu zuen. Baina, izango da, 1975ean, Eduard Abiren, argazten da dena, The Monkey Ranch eleberriarekin, arketapenarekin, non mugimendua aukera moduan edo bete behar moduan aurkeztu gauden, eta ikuslego, irakurlego handi bati aurkeztuko zeion, ez da, lehen aldiz. Orduan, liburuak izugarrizko inpaktua izan zuen, eta askotan gida liburu moduan erabili izan da. Zehatzago, adibidez, 1980an sortutako Earthfest taldeak bere Biblia propiotzat hartu zuen eleberria. Hemen literaturaren eragina nahiko argi utziz. Gero adibidez, 1982an Earth Liberation Front ospetsua sortu zen, eta hauek ekintza ezberdinen bidez enpresa eta sektore ezberdinei diru kalte garrantzuak sortu zen dizkiote haien praktikak alde batera usteko. Hemengo adibidean, katamotzaren habitata arriskuan jartzen zuen eski baten garapena daukagu, eta taldeak eski resortori saboteatu eta milioika dolar kostatu zizkion enpresari. Beraz, katamotza eta bere habitata babestuz. Animalien askapenerako mugimenduari dagokionez, talde txikiak 60ko hamarkadan ja sortu ziren, eta lehenengoa izan daiteke Hand Saboteos Association, hauek eiza sabotaiak buruduz, animalien askapenerako mugimenduaren oinarrizko ekintza bat. Eta gero, 1972an Band of Mercy sortu zen, hauek ere eiza sabotaiak burutuz, baina hauek hasi ziren ja laborategietatik animaliak askatzen. Odan pausu honeko garrantzitsua. Peter Singerren Animal Liberation lan garrantzitsua izan zen, baina 75 baino lehen dagoeneko bazegoen mugimendu indartsu bat, ezta? Odan, eragin zuen, baina lehenik ere bazegoen hor mugimendu garrantitsu bat. 76an Animal Liberation Front ospetsua sortu zen, eta 77an itsasoko eta itsasoko bizimodua babesteko Sea Shepherd Conservation Society sortu zen. Haiek guzti zutelako Greenpeace ez zelako eraginkorra, eta natura babesteko. Orduan, pauso bat hartagoian ziren, eta ekintza zuzena hartu zuten oinarritzat. Hemen ere, badago beste adibide bat, kasu honetan, Animal Liberation Frontaren ekintzek, 10 urtetan, estatu batuetan, industria ezberdinen kontra, nola, milioika dolar ere kostatu izan dizkioten. Orduan, esan dugun bezala, bi mugimendu hauek modu banatuan sortu ziren, baina askotan elkartu izan dira, ezta? Ez daukate pentsamendu komun bat edo filosofia komun bat, baina gauza askotan bat datoz, ezta? Adibidez, esan dugun bezala, egoera bati, erantzun bat, modu natural batean ematen diotela, ezta? Erasun aurrean, erantzun bat dira, ezta? Orokorrean, bizitza eta askatasuna bermatu nahi dute, eta sufrimendua eta mina ekiditu. Mugimenduaren barnean, badaude korronte ezberdinak, baina hemen, nabarmentzekoak dira, adibidez, ekologia sakona, eko edo biozentrismoa, antropozentrismoaren kontra jartzen dutenak, gizakiaren munduan daukan lekua zalantzan jarriz, anarkismo berdearen korronte ezberdinak, hierarkiak edo botere harremanak apurtu nahian, kapitalismoa edo kolonialismoa botere industriaren kontra joan, ezta? Orduan, taldea guztiek badokate komunean, hemen, buktinek azaltzen bezala, ideia baten kontra doaz, ezta? Bizitza, animaliak, natura, giza menderakuntzaren objektu bat
dela, ezta? Soilik objektu bat dela, ezta? Orduan, ideia honen kontra doaz. Animalien askapenaren mugindare gogenez, morala ere oso garrantzitsua da, ezta? Orduan, badago bete behar moral bat, ezta? Kasu honetan. Animaliei, min gehiago, edo sufrimendu gehiago, ez sortzeko ideia moral hau. Orduan, ideia eta korronte ezberdin hauek, ekintza zuzenean ezur mabitzen dira, ezta? Sabotaeren bidez eta enpresei galera ekonomikoak sortzaren bidez. Haien praktikak alde batera utzi ditzaten. Haien ideologiaren isla, hierarkiarik gabeko taldeak dira, eta violentzia esan oinarritzen dute haien ekintza, ezta? Ez animali zuzendutakoa, ez gizakiei zuzendutakoa, ezta? Orduan, Mainzek azaldu bezala, ekintza zuzenak ez du ekarriko gizartearen eraldatze oso bat, ezta? Edo ez ditu botere harremanak apurtuko. Baina, hau, lortu arte, beharrezko neurritzat hartzen da. Ekintza zuzena, mugimendu hauetan agertu zenetik, erreakzio ezberdinak sortu izan dira, batez ere gobernu eta enpresen partetik, ezta? Eta terrorismo hitza erabiltzen dute askotan. Hemen adibidez, web FBI-aren definizioan oinarrituz, esaten digu nola violentziaren erabilera bat den, propietatearen eta errugaben kontrako violentzia bat, bere helburu zehatzak lortzeko. Kasu honetan, hau da, ideia datuena, baina ideia guztiz sortzen dut, ezta? Azkenean propietaren kontra joten dira, baina, esan dudan bezala, ez gizakien kontra eta ez animalen kontra. Orduan, errugabe horien kontra jotea, bada ideia oso distortzionatua. Bestalde batetik, pentsalari ezberdinek, adibidez hemen bakago Bookchin edo Singerberak, ekintza zuzenaren alde agertu dira eta beharrezkotzat jo dute askotan. Hemen adibidez, Singerek esaten du, legez kanpoko ekintza hauek agian badirela animaliak salbatzeko, babesteko aukera bakarra eta pasatzen duzten tratu lasgarriak ikuserazteko modu bakarra, ezta? Horretaz gain, adierazpen kultural ezberdinetan ere jorratu da ekintza zuzenen gaia eta, ez dut analisi oso sakon bat egingo, baina bidea batzuk komentatu nahi ditut, ideia eta ikuspegi interesgarri batzuk. Orduan, hasteko, literatura pixka bat komentatuko dut, eta 4 eleberri hauek komentatuko ditut. Eta hasteko, lehen komentatutako Edward Abiren The Monkey Runs Gang eta He Who Lives, bigarren partea, aipatuko ditut. Lehen esan bezala, Edward Abi mugimenduan oso gantzua izan zen, batez ere bere eleberriaren impactoren gatik, eta bera ere 50-ko, 60-ko hamarkadetan murgulduta egon zelako, horrelako ekintzetan. Orduan, eleberriek aktivista talde baten abenturak edo ekintzak aurkezten ditu, Estatu Batuetako natura basatia babesteko ahaleginean. Eleberriek bi indar nagusi dituzte. Alde batetik, naturaren deskribapenak eta natura eta gizakien arteko harremanak. Batez ere, askatasunari lotuta, basatiaren esentziari lotutak, edo gizakiak munduan berekuan ondagoen ideari lotuta, ezta? Orokorrean, Abiren idazketak Estatu Batuetako Nature Writing tradizio horren barruan sartu izan da, orduan, honek indar garrantzitua dauka. Baina bestaldetik badaukagu ekintza zuzena. Horkoko, bagian gehien interesatzen zaiguna. Eleberrietan zehar, ekintza zuzenaren adibide pila bat ematen dira, adibidez, buldozerrak nola saboteatu, trampak nola egin, enpresei ezberdinei ahalik eta kalte ekonomiko handina sortu, ezta? Eta esan dugun bezala, inpaktu handia izan zuen. Eta errealitatean jende askok bere adibidea jarraitu zuen. Azkenean, gidali buru moduan erabili izan da. Eta hau ere bazen Abiren ideia, ezta? Errealitatearen eta fikzioaren arteko horma hori apurtu eta errealitatean inpaktu bat izatea, ezta? Hemen badago adibidez buldozer bat nola saboteatzeko aipu txiki bat, hor dago, eta eleberrietan zehar asko agertzen dira. Baina, animalia askapenaren adibide bakarra aurkituko dugu
bi eleberrietan. Eta hau ere, basamortuaren askatasunarekin lotuta, ezta? Basamortuan, Estatu Batuetako mendebaldeko basamortu horretan, itxitura eta esi pila bat eraikitzen ari dira, eta horren ondorioz, animaliak milaka eta milaka irten dira urtero, abik esatzen moduan. Orduan, egoera horren aurrean, aktivistek ahalik eta erabiltzen dituzte, esiak mozteko. Eta horrela, animalien askapena bermatzen dute, eta horrela haien bizitza ere bai, ezta? Orduan, abik nolabait natura eta animalien askapena loturik ikusten du. Batez ere, esan duen bezala, askatasunaren ideia honekin lotuta, eta basatiaren esentzari lotuta. Ta? Gero, badaukagu Jokermanate eleberria, eta honetan, hasieratik natura eta animaliak askatzeko borroka bakarraren parte direla erakusten da, ezta? Abiren estiloan, eleberrian zehar, basoak eta espazio naturalak babesteko ekintza ezberdinak, makinariaren sabotaia, baina garrantzia handia jartzen zaio animalien askapenako ekintzetan, ezta? Eta daude bi talde nagusi hemen, alde batetik, ehiza sabotaiak eta bestetik laborategien kontra egindako ekintzak, ezta? Ehiza sabotaiak, lehen esan duen bezala, mugimenduaren jatorrizko ekintza bat zen, ezta? Eta, kasu honetan, adibidez, azeriak esatzeko trampak desgaitzen dituzte, sabotatzen dituzte, eta hau ondo esatzen da. Nahiko modu praktikoan, zendu bezala, abiren estiloan. Gero, badago pasarte oso garrantzitsu bat, otsoen eiza sabotariari lotuta, ezta? Kasu honetan, baude bi borroka, paralelo. Alde batetik, lege barruko kanpaina bat, nahiko garrantzitsu dena, eta bestetik, legez kanpoko ekintza zuzena. Orduan, lege barruko garaipenak lortzen diren bitartean, bestaldetik, badakagu ekintzaileak otsoen eta estarien artean haien burua jarriz. Otsoak usatzeko eta ekintza zuzenaren bidez, otsoen eiza bertan bera gera dadin. Orduan, azkenean, bi bide hauek erabiliz, otsoen eiza zapustea lortzen dute, gutxienez urte horretan. Gero, badaukagu pasarte nahiko luze, eta garrantzitsu bat, baleen eizari lotuta. Hemen ere, nahiko modu praktikoan, eta pasarte luzeetan, melok azaltzen du, nola, adibidez, baleontziak ondoratu, nola instalazioak suntxitu, nola enpresari kalte ekonomiko larriak eragin. Orduan, hau garrantzitsu da, baina batez ere, esanguratsua da, pasarte hau, benetan gertatutako pasarte baten antzandia daukana. Islandian, Sea Shepherd Conservation Zotik egindakoa, non bi baleontzi ondoratu zituen. Orduan, hemen ere, fikzioaren eta errealitatearen arteko muga hori apurtzen da. Eta apurtu nahi da, arazoa edo ekintza hurbilago ikus dezagun. Eta gero, laborategien kontuari dagokionez, hemen aipatzeko, azteko, Ariel Saleken aipua, esaten duen, urtero, Estatu Batuetan, laborategitan, milioika eta milioika animalia hiltzen dituztera urtero. Orduan, egoera honen aurrean, ekintzaileek, txakurrak eta katuak askatzen dituzte laborategi ezberdinetatik. Txakurren kasuan, ere, nahiko argi ematen dira azalpenak, guk ere, edo, irakurleak, nahi den moduan, ekintza modu batean edo bestean hartzeko nahiko modu praktikoan, esan den bezala. Baina, katuen askapenari dagokionez, badago ideia oso garrantzitsu bat, eta da, behin animaliak kaiolatik aterata, horrez dela prozesua amaitzen. Beharko dute, egokitzapen eta suspertze prozesu bat. Egon dira nahiko egora lasgarrian, orduan, bere bizitzekin jarraitu alizateko, behar dute, arreta medikoa, beharko dute hori. Katuen kasuan, etxe bat aurkitu haientzat, orduan, beharko dute prozesu bat. Hau gerora komentatuko da. Zeran, prozesu hau oso garrantzitsua delako animalien askapenean.
Eta gero hemen dakagu, beste eleberri, nahiko ezberdina, alde batetik, Richard Adamsen The Plague Dogs, dena, eta hemen protagonistak bitxakur dira. Laborategi batetik ihes egiten duten bitxakur. Ez dute askapena lortzen haien kabuz. Baizik eta langile baten akatsari esker, ezta? Koaiolo bat, pizkat irekita uzten du eta haien kabuz egiten dute ihes. Egia da, eleberrian zehar, badagoela beste adibide bat, non langile batek tximino bat etxera eramaten duen. Bere sufrimendua onartuta eta esperimentuen funtsa zalantzan jarriz. Eleberriaren indar nagusi bat da, nola txakurren nola txakurren psikologia komplexua eta traumak garatzen diren. Azkenean, txakurrek badaukate psikologia oso komplexua, oso sakona, eta jasan dituzten esperimentu matxurretatik dator haien trauma, ezta? Orduan, hau ere, azaltzen da, nahiko modu honean, eta honek ere animalien mina, animalien sufrimendua ikusarrazten du, eta nolabait gizakien eta animalien artean empatia bat eta kezka bat sortzen laguntzen du, ezta? Txakurrek laborategietatik ihes egiten dutenean beste arazo bat sortzen da. Azkenean, galdera batzuk sortzen dira, esan dugun bezala, egokitzapen prozesu bat behar delako askotan. Eta kasu honetan, txakurrak etxeko animalia eta animalia basatiren artean daude, ezta? Oso basatiak gizakiokin egoteko eta oso etxekotuak orain aurkeztu zaien natura basatiren aurrean, ezta? Orduan, animalia hauek natura eta kulturaren artean daude. Gizakien gandik hurbilen dauden animaliak dira. Orduan, honekin eta lehen aipatutako garapen psikologiko sakonarekin batera, eleberria zehatzen da antropozentrismoa nolabait suntsitu, ezta? Animali eta gizaki ezberdintasunak ezabatuz eta hori, esan duan bezala, empatia bat eta minarekiko kezka bat erakutsiz. Gero, badago ere animalien askapena, film ezberdinetan agertu dela, modu batean edo bestean, baina jorratu dela, eta, 3 film hauek aukeratu ditut. Eta lehenengoa, Chicken Run da. Honetan, azkenean, protagonistak oioak dira, ezta? Oio oso antropomorfizatuak, ezta? Egia esan, industriarentzat badira askatasunik gabeko arrautza ekoizleak, ezta? Oioak baino. Eta ekoizleak ez badira, ez badute arrautzik ekoizten, ez dute inolako baliorik industriarentzat, ezta? Eta hau nahiko argi ikusten da, momentu batean, non oio batek ez duen arrautzik biltzen da, zuzenean hiltzen dute, ezta? Orduan, hemen badakagu idea nahiko interesgarri bat, azkenean, gizakion, langileen eta animalien egoera nahiko parekatzen da, eta hemen Fisherrek azaltzen duen bezala, industriaren ekoizpenerako bideratuta dauden animali hauek, animaliak orokorrean, ikuspegi antiantropozentriko batetik, edo benetan antiantropozentriko batetik, langile klasearen edapen modura uler daitezkela, ezta? Azkenean, gizakion, langileen eta animalien egoera parekatzen da, industria horren mendeko moduan, eta horrela, gizakion eta animalien arteko muga hori ezabatu nahi da. Hau ere, beste modu batean egiten da, filmean zehar, eta adibidez, oioek alde egiteko, askapena lortzeko, teknologia erabiltzen dute, ezta? Hegazkin moduko bat eraikitzen dute, oio normalek ingo luketena, baina, kasu honetan esan dugu, nahiko antropomorfizatua daudela, ezta? Prozesuan zehar, ere, makina bat suntsitzen dute, nahiko modu simbolikoan giltzen geles bat erabili, ezta? Orduan, hor badakago makinen sabotaia, edo erabilen adibidez metodoak, eta orduan, oso antropomorfizatua daude. Eta horri esker lortzen dute askapena. Esan dugu, azkenean, gizakion eskuartzea behar dela, baina, kasu honetan, beraiek dira animaliak eta gizakiak.
aldi berean, esan gezaket. Eta bada oso interesgarria hemen Gingerrek, protagonistak, momentu batean esaten duela bai. Hau dela, esi fisikoak eta ezin dela gaindetu, baina benetan gainditu barreko esiak buruan daudela. Esaten du, nola askapena posible dela, pentsatu bat dela, hasteko askapen hori posible egiteko. Eta, bueno, ideia hau, gero ere komentatuko da, oso garrantzitsua delako. Gero badakagu, hemen, Okja filma, eta hemen Mila, ume baten, eta Okjaren arteko harremana daukagu, ezta? Aurkezten zaigu. Okja bada genetikoki eraldatutako txerri erraldoi bat. Eta hau ere, tamainaneko handia lortzen duenean, industriara bidatuko da, ezta? Bere haragia. Harragi bihurtuko da, eta hau ere, industriaren menpeko izaki bizitun mugutzat, ardezakegu, ezta? Lehen Fisherrek komentatu den bezala, ezta? Odan, hemen ere, esaten du, nola animalien kontra, ipini den, lan behartu hau, ezta? Ekosistemetan, landaretan, animaletan, beretan, haien duintasunaren kontra doala, haien askatasunaren kontra, haien osasunaren kontra, eta azkenean, haien bizitzaren kontra, ezta? Orduan, egoera honen aurrean, Animal Liberation Fronta agertzen da filmean, eta agian ikuslego handi bati, lehenengo aldiz orkestu zitzaion aldia, izango da filma hau, ezta? Orduan, beraien filosofia, pizkata saltzen dute, beraien helburuak, nola hierarkiari gabeko modu batean lan egiten duten, animalien mina amaitu nahi dutela, animalien egoera txarra ikusarazi nahi dutela. Orduan, hau lortzeko, beren azkeneko helburua, bada, Okja eta beste txerri erraldoiak askatzea. Eta orduan, Okja hartzen dute, gero kamera bat ipintzen diote, enpresak Okja harbatzen du berriz, eta laborategi barruan, Animal Liberation Frontak nahi du bere egoera tamalgarria erakustea, ezta? Publiko handi bati erakustea. Azkenean, bere enpresaren praktika gaizkiak ikusarazteko, enpresari ospetxarra emateko, diru edo kalte ekonomikoak sortzeko. Orduan, hori da, egiten duten nolabaiteko aktivismoa, ezta? Azkenean, Okja bakarrik askatzea lortzen dute, baina, agertzen da aktivismoa ez dutela gutxiko, ezta? Eta gero, badakagu Bold Native filma, hau Okja baino urte batzuk lehenago, ateratezena, baina modu nahiko independentagoan. Orduan, Animal Liberation Fronta ere agertzen da, baina agian esen hainbeste jenderengan heldu. Ideia edo mesua, ezta? Orduan, hemen filmaren hasieran badago galdera garrantzitsu bat. Ezen da, besteak azkez batira, zu benetan izan zaitezke. Orduan, botere harreman ezberdinen existentzia onartzen da, hasieratik, eta nola gizakiengatik animalian ganako botere harremanak existitzen diren bitartean inorez dela azka izango benetan, ezta? Orduan, filmen zehar, laborategitako, abeltegitako animaliak askatzen dira, frogak lortzen dira, haien egoera ikusarazteko, ekipamendua suntzitzen da, esan bezala enpresei kalte ekonomikoak sortzeko, baina modu paralelo batean lege barruko ekintza batzuk ere badau, ezta? Garaipen txikiagoak da, murriztuagoak lortzen saiatzeko. Adibidez, oioei kaioletako tamaina handitzea, zentimetro batzuk. Orduan, esaten da, nola, bai, garaipen oso txikiak diren, baina benetan ez dutela animalen sufrimenduarekin amaitzen, ezta? Orduan, hemen ere, lehen aipatu bezala, arreta handia jartzen da, behin animaliak askatuta, janaria eta arreta medikoa bermatu behar zaiela, ezta? Egokitzapen eta bizi berritzeko prozesu horretan, ezta? Filmean zehar, terrorismoaren ideia agertzen da behin eta berriz, eta aktivistek esaten dute eskenean, ez dutela ez gizakioi, ez animaliei, inolako minik egiten. Orduan, haiek terrorismoaren etiketa hori alde batera utzi nahi dute.
baina enpresa ezberdinak horretan jarraitzen dute. Honekin lotuta oso interesgarria da nola, protagonistak, Charlik, aitari esaten dion, galdera bat mai gainatzen dio, ezta? Azkenean, instalazioak eta animaliak enpresen propietatea direla, ezta? Instalazioen kontrako violentzia, terrorismoa dela, baina animalien kontrakoa ez dela zera raro, guztiz naturala eta onartua. Horrela, Charlik aitari bere sistema osoa gezur batean oinarrituta dagoela esaten dio. Ezta? Eta bere pentsamendua ere zalantzan jartzen du, eta bere sinesmenak nahiko kolokan filmaren amaieran. Gero, badakagu musika ere nahiko garrantzitsua izan dela animalien eskubidei, esapenetako mezuak emateko, kontzientzia sortzeko, eta ekintzarako deia elasteko erreminta nabarmen esan dela, ezta? Batez ere punk musika. Askotan, kanpotik ikusi da, punka agian drogekin, autosuntxiketarekin, edo irudi deigarriekin lotu izan dela, baina hemen Ron Nealik, Animal Liberation Frontaren sortzaileek esaten du, benetan punka animalien eskapenako mugimenduaren parte oso handia izan zela, ezta? Eta hemen bi korronte nabarmendu aldira, batetik anarkopunk mugimendua eta bestetik straight edge esena. Orduan, anarkopunk mugimendua 70-ko, 80-ko hamarkadetan garatu zen batez ere Erresuma Batuan, eta hemen esaten bezala punkiak parte hartze handia izan zuten. Adibidez, eiza sabotaietan, Animal Liberation Frontaren ekintzetan, manifestazioetan. Orduan, esen bakarrik musika momentu horretan. Bazegoen, ekintza indartzu, ezta? Hemen ez dut abestirik aukeratu, baina Antisystem taldea aukeratu dut, oso adibide ona direlako. Taldeak ibilbide nahiko laburra izan zuen, bere hasierako urtetan, gerora itzuli izan dira, baina, esan dudan bezala, oso bizitza laburra zen zuten, haien taldekide gehienak espetxeratu zituztelako. Hiltegi bat zuntzitxagatik eta hango animaliak askatxegatik. Ordan, kasua da, honena, ezta, ikusteko nola musika eta animalien aldeko aktivismoa elkarrekin joten ziren, ezta, ari hartzen. Hemen abesti bat aukeratu dut, eta konflikten This is the Alf abestia da, This is the Animal Liberation Front. Orduan, hemen daukagun abestia baino badirudi manifestu musikatu bat. Ezta? Hasieratik, azaltzen da, zer den ekintza zuzena, zergatik beharrezkoa den ekintza zuzena, animaliak askatzeko, babesteko, eta, hori, konpainia ezberdinen eta enpresa ezberdinen diru kalte ekonomikotan oinarritu behar direla ekintza hau, ezta? Abestian zehar, ematen dira adibide pila bat, nola bakotxak zer egin alduen, sektore edo enpresa ezberdinei min ekonomikoa emateko, eta azkenean gauza oso garrantzitsu bat komentatzen da, esaten da, only when you have animal liberation will we obtain human freedom. Ordan, kasu honetan, lehen egin den bezala, bien egoera konparatzen da, ezta? Gizakion eta animalien egoera konparatzen da, eta mugak apurtu nahi dira, nolabait. Ordan, hemen, botere harreman ezberdinen existentzia onartzen da, eta hauen apurketa edo suntxiketa beharrezkotzat ematen da abestian. Ta? Gero badakagu hemen, Estatu Batuetan, 80ko hamarkadan batez ere, garatu zen straight edge mugimendua. Hau, hasieratik drogen ukapenean oinarritzen zen, baina gerora vegetarianismoa, veganismoa, animalien eta naturaren askapeneko ideiak bereganatu zituen. Hemengo abestia, Earth Crisis, izan ja badaga nahiko argia, eta dijoko irudia bai. Orduan, Earth Crisisen Ultramilitants abestia. Honetan, esaten da, behin lege barruko
ekintzek aldaketarik ekartzen ez dutela ikusita, ekintza zuzena dela aukera bakarra, ezta? Benetako inpaktua lortzeko aukera bakarra. Adibidez, esaten da, lehen aipatutako ere bale ontzien sabotaia, ezta? Baleen eiza komertziala saiesteko, baina arreta jartzen da, hemen esan dut bezala, errugabeen babesean, ezta? Eta, haien ustez, errugabeak badira animaliak, natura, eta baita ere, herri natiboak. Orduan, 3 agente edo, sujetu hauen egoera parekatzen da. Orduan, botere harreman ezberdinak onartuz ere, behin eta berriz, animalien, naturaren eta herri natiboen egoera parekatzen da, botere kolonialisten, kapitalisten, barren aurrean. Ezta? Orduan, haiek aldarrikatzen dute askapen oso bat, ezta? Animaliak, natura eta menpeko gizakiak ere askatzeko. Eta azkeneko abestia, bada Gatherren Total Liberation, hauek lehen aipatutako buruko esietan ipintzen dute arreta, batez ere. Orduan, sinetxi eta tradizioaren indarrez barneratu ditugun ideien iraulketa, bultzatu nahi du abestiak. Ekintza zuzenen bidez, eta muga hauek apurtzen bidez, askatasun oso bat lortzeko. Esaten den bezala, askapen hau, gizartaren oinarri diren arrazismo, sexismo eta espezismo bezalako ezien zuntxiketarekin etorriko litzatek, batzuk aipatzearren. Orduan, hemen Fisherrek komentatzen du nola harreman estu bat dagoela hierarkiaren B-ko mailetan dauden gizakiak eta animaliak nola tratatzen direnen artean, ezta? Orduan, behin eta berriz onartzen da nola botere harreman hauek guztiak zuntzitu behar diren, ezta? Gauza ez da animali bat kaiola batetik ateratzea, eta listo, ezta? Behar da zapalkuntza sistema oso bat apurtzea benetako askatasuna lortzeko, ezta? Orduan, hau Gatherrek bere abestian ezinbesteko txat hartzen du askatasun hori lortzeko. Orduan, komentatu diren adierazpen kultural ezberdinetatik ideia eta ikuspuntu batzuk ikusituko, eta ondorio ezberdinak atera daitezke, ezta? Batetik, botere harreman, edo menderakuntza harreman anitz, barnean dituen sistema kapitalistak edo kolonialistak, edo, lurra eta animaliak, gizakiak barne, bere funtzionamendurako erabiltzen dituela, eta azken finean, hemen esaten bezala, lurra, natura, biziformak esklabo bat direla, ezta? Menderakuntza forma hauen azpian. Orduan, animalien eta naturaren askapenako mugimenduek menderatze harreman hauen kontra joten dira, ezta? Ez da gauza bakarra animali bat kaiola batetik ateratzea edo eskadora bat zuntzitzea, ezta? Gauza gehiago daude, ezta? Atzetik. Orduan, lehen aipatu bezala, berriz ekarriko dut Mainzen aipu hau, non esaten duen, ekintza zuzenak ez duela ekarriko gizarteren eraldaketa sakon bat, ezta? Eta ez dituela bera bakarrik giza edo menderatze harremanak suntzituko. Baina, hori lortu bitartean, nahitaezko edo beharrezko neurri bat dela, ezta? Orduan, hemen Dominikek azaltzen du nola pertsona bat edo animalia bat kaiola batetik ateratzeak ez diola nahitaez askatasuna ekarriko, ezta? Besterik gabe, kaiolatik ateradarako. Gizartearen makinaria zapaltzaileak berean badirau. Orduan, komentatzen da nola animaliek ezin dutela haien kabuz edo haien baliabideen bidez askatasun hori lortu, ezta? Richard Adamsen The Place Dogsen ikusi du nola gizaki baten eskortzarengatik edo katzarengatik animaliak haien kabuz askatu aldirela, baina beste kasuetan ez da posible. Orduan, askapenako ekintza zuen hau beharrezkoa da, baina batez ere gizartearen pentsaera aldaketa bat, ezta? Eta haren instituzioen berregitea. Orduan, buruko esietan edo mugetan jartzen da hemen arreta. Dominikek ere azaltzen du nola
kaiolak irekitzea edo suntsitzea ez den nahikoa. Ezta? Kaiolak sortzen dituen gizarte makina oraindik martxan badabil. Orduan, esan bezala, ekintza zuzena bada prozesu baten parte. Eta ez da azkeneko helburua, baizik eta prozesu baten parte. Orduan, ikusi dugun adierazpen kulturaletan borroka orokor bat bilatzen da, ezta? Askatasun oso bat edo orokor bat bilatzeko. Esan dugu, denek orokorrean onartzen duzela, botere harreman ezberdinak daudela, eta modu batean edo bestean, bai gizakiak, bai natura, bai animaliak, haien menpe daudela, ezta? Orduan, ekintza zuzena ezinbestekotzat hartzen da, baina lege barruko ekintzak ere osagarri izan daitezke ikusi dugun kasu betxuetan, egia da garaipen txikiagoak edo murritzagoak lortzen dituztela askotan, baina bueno, hau ere badela garaipen, eta garaipen oro dela garrantzitsu animalientzat. Eta batez ere pentsamendu aldaketan jarri behar da arreta, kasu honetan. Pentsamendu aldaketan eta buruko esien suntxiketa horretan. Orduan, horretarako ekintza zuzena ere oso lagungarri izan daiteke, batez ere frogak lortuz, animalien egoera ikusaraziz, orduan, hauek oso gantzu dira pentsamendu aldaketa honetarako. Baina, pentsamendu aldaketa honetarako, aurkeztu diren adierazpen kulturalak ere funtsezko izan daitezke, batez ere hauek mugak apurtzen dakitelako. Lehenik, fikzioaren eta errealitatearen arteko muga. Lehen aipatu bezala, abiren The Monkey Rosang inpaktu izugarria izan zuen, mugimendu ekologistaren garapenean oso lagungarria izan zen, gerora Richard Mellok ere bere adibidea jarraitu eta ekintza zuenaren azalpenak, modu praktikoan aurkeztu dira, errealitatean erantzun bat jasotzeko. Orduan, fikzioaren eta errealitatearen arteko muga apurtzen dute, baina bestetik interesgarria da nola giza eta ez giza animalien arteko muga ere apurtzen dutela, modu ezberdinetan. Esan bezala, adibidez, Richard Adamsen The Plague Dozen, animalien psikologia sakona eta komplexua adierazi da, animalien sufrimendua ere ikusarazi da, adibidez berdinetan, baina gizakien eta animalien arteko parekuntza bat ikusi da, ezta? Nola, modu batean edo bestean, gizakiak ere zapalkuntza harreman batzuen menpe gauden eta animalek ere bai, ezta? Orduan, hor, bizi formen egoera parekatu nahi da, ezta? Orduan, azkeneko helburua adierazpen kulturalakoa bada errealitatean erantzun eta erreakzio bat sortzea, ezta? Orduan, hauek esan dugu, buruko esiak apurtzea badela askapen prozesuaren funtzio ezinbesteko bat, orduan, adierazpen kultural hauek horretarako bidea egin dezakete, ideia transmititzeko bidea egin, edo haiek beraiek esan daitezke bidea, ezta? Orduan, hauen bidez, lortu nahi da, modu batean edo bestean, lotzen gaituzten loturak desegiten laguntzea, ezta? Eta botere hau barnean eduki dezak, ezta? Fikziozko kultura despenak izan arren, edo, ikusten bezala, abiren kasuan, inpaktu izugarria esan zuen, Ogjaren kasuan jende askoak ere aragia jatari utzi zion, filmek uste ordan badokate botere bat. Eta botere hau ere, garrantzitsua zen daiteke, ekintza zuenarekin batera, pentsamendu aldaketa hori lortzeko. Esan da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gorka hitzaldiagatik, oso interesgarria izan da. Orduan, orain galderak egiteko saio bat irekiko dugu, uste dut 10 minutu inguru ditugula. Orduan, ziur galderak egongo direla, ongi badriotzu zuen, ni hasiko naiz, eta gero irekiko dugu.
Vale. Bueno, oso interesgarri iruditu zait nola azaldu duzun ibilbidea, mugimenduaren ibilbidea, bai historikoki, bai disiplina desberdinetan, artistiko eta kultura desberdinetan nola aislatu egin den. Aipatu dituzu obra pila bat, nik batzuk ezagutzen dituen gehienak ez, egia esan. Chicken Run, uste dut, askorentzat izan zela haurtzaroan oso obra garrantzitsua, ez? Nik uste dut horra zitzela pizkat askorentzat lehenengo pausu txikia pentsatzen hasteko animalei buruz, elikadura industrian esplatuta dauden animalei buruz pentsatzeko. Baina bereziki interesgarria iruditu zait, aipatu duzun eleberri bat, The Plague Dogs, uste dut zela izan burua. Eta, bueno, gauza auska daude komentatzeko, baina saietuko naiz labur egiten galdera. Alde batetik, interesgarria iruditu zait, nora bitxakurroiek ies egiten duten, ez? Baina geratzen dira nola galdu eta ulertu dudanez, ez? Osea, sentitzen dira ez direla naturan ongi egokitzen eta kulturan ere ez. Daude pizkat kontestua lapurtu diete, ez? Esateko, orduan hori, sentimendu hori nik uste dut ere gizakiontzat ere ulergarria dela, ez? Osea, gu ere identifikatu gaitezke horrekin. Gure natura animalia baztertzen dugu eta aldi berean kulturara egokitzeko horrek ere violentzia prozesu asko behar ditu, bez? Orduan hori dut zait nola interespezie konexio bat egon daitekela. Eta galdera zehatzagoa da nola adierazten da eleberri horretan buruan badaukazu, nola adierazten da txakurren psikologia, aipatu zu psikologia konplexua dela eta haien sufrimendua saltzen dela. Baina ikuspuntu literariotik, teknika narratibotik, nola egiten da hori, oza, antropomorfizatzen dira txakurrak, edo nola egiten da? Bai, antropomorfizatzen dira txakurrak, eta hitz egiteko gai dira, gizakion, bueno, aukerak enan dituzte, ona joan, hitz egin, eta batez ere horren bidez egiten da, baina teknika ezberdinak daude. Azkenean ikuspuntu ezberdinak ematen dira, eta adibidez, txakurren ikuspuntua, gero badago prentsaren ikuspuntua, erurak, ez du komentatu, baina txakurrak aske direnean, gaixotasun bat daukatela esaten da, txakurrak hiltzea justifikatzeko, baina azkenean bada hori, giza ezaguarriak ematen zaizkie, ere bai. Baina beraien traumak, bai batez ere, jasan dituzten esperimentuangatik. Bat, uretan murgiltzen dute, zenbat aguantatzen duen, eta gero atera, eta urarekin baduka sekulago trauma bat. Horren bizkat, horrela egin da. Eskerrik asko. Galerak daude? Bueno, bai, nik galdera, lehenik eta behin mila esker azalpenengatik eta egin duzun dokumentazio lan guztiarengatik. Nire galdera, jakinda mugimenduarekin hain lotuta dagoela, da ea dagoen errepresentazio kulturalik errepresio espezifikoari buruz, hau da, onelako ekintzek jaso izan duten azkenengo hamarkadetan errepresioari buruz, edo eta baldin badagoen adierazpenik informazio ematen duena zeran prestatu errepresio honen aurrean, dauden arriskuak, edota honi erantzuten dioten produkzio kulturalek. Ze azkenean hemen aurreko informazioa hau bota dute edo dokumentazio artistiko lan hori eginda historioetan, ostekoa eta estatuak edo terrorismo, persekuzio horrengatik gertatukoaren ostean, aldago produkzio berriik erantzun eran, onelako gauzak lantzen dira, edo erreskate eta hasierako eta bitarteko prozesu horretan zentratzen dira adierazpen hauek. Bai, zer asko da, gehiago prozesuan. Azken finean, animalietan jartzen da arreta eta terrorismoen kontua, adibidez, Bold Native filmean, gero ikusten da, nola espetxeatzen dituzten, nolako ondorioak dituen, baina ez da asko jartzen arreta. Gehiago jarri beharko litzateke da. Adibidez, ekintzasunako prozesuan, badaude gidak, badaude azalpen pila bat, baina esan duzuna, gerora nola egora horretatik
askatzea edo ez aion beste jarri, edo agian nik ez dut aurkitu. Esan daiteke bai. Baina hori, prozesuan arreta gehiago jartzen da, nire ustez. Mila esker. Ez dut akapariatu behar nahi, baina galdera da kontestu gertuagoko batetik ingelesezko adibideak eman dituzu, Estatu Batuak, Inglaterra, jakitea adibiderik duzun buruan, agian ez momentuko taldeak, baina bai, musika, pelikulak edo dokumentalez gain, guk erreferente moduan ikasteko erabili ahal ditugunak. Edo zein hizkuntzetan, baina gertuagoko kontestu batena. Nik ere hori jakin nahi dut. Bai, askotan bilatu dut, hemendik, adibidez, Euskal Herrian egon dira batez ere natura babesteko egin desberdinak, adibidez, HT-arekin lotuta, eta horri buruz gehiago jakin nahi dut, eleberri ezberdinetan dauden, eta nik ez dut aurkitu, baina norbete baldin badaki Euskal Literaturan adituago dena do, jakin nahiko nuke, nik ere, jasoretan. Agian batez ere hori, espazio naturalak babesteko Euskal Herrian agian gehiago. Animalina agian esain beste, baina nik ere jakin nahiko nuke. Orduan, norbete badaki? Bueno, horri erantzuteko badauz batzuk, zuk ere aipatu dituzu asko, Earth Liberation First edo naturaren askapenari lotuta. Eta hemen badago liburu bat Martí Serrarrierarena, eta berak ematen dugu lurraren askapen mugimenduen berri, eta batzuk badira animalien askapenari lotuta. Adibidez, eizaren kontrako manifestazioak, zelan egon diren istilu nahiko larriak Gipuzko aldean kartutxoak bildu eta diputazioari bota zuzenean, edo zelan hegazti batzuen defentsan egin diren manifestazioak, larrugintzaren kontrakoak, tauromakiaren kontrakoak, eta berak ematen du nahikoren berri, eta norbaitek nahi badu, nik badaukate zerrenda bat zein egunkaritan agertzen diren. Egin egunkariak hartu zituen gehienak. Baina besteetan egia zen, ez dago, egin egunkaria asko zentratu zen lurraren defentsan. Eta bazeukan atal berezi bat ere horretarako. Ez badago galdera gai horiek jaterdiak dira, orduan amaiera emango diogu hitzaldi honi eta hasiko gara horrengo panelarekin. Eskerrik asko Gorka berriro.